Teknopolisek eskatuta Mikel Mendikute, Ania García de Salazar eta Aitor Belar Gasteizera joan ziren trenetarako aplikazio berri batek nola funtzionatzen duen erakustera. Mondragon Unibertsitateak eta Traintik enpresak elkarlanean garatu dute trenetako komunikazio analizagailua. Mikel Mendikute irakaslea da, eta Aitor Belar eta Ania García de Salazar analizagailuaren garapenean parte hartu zuten ikasleak, biak ere gaur egun Traintikeko langileak. Trenetan gailu asko dago, sentsoreak, interfazeak, eta guztiek zehaztasun handiz funtzionatu behar dute trenek egoki lan egin dezaten. Funtzionatu ez ezik, gailu guztiak elkarrekin komunikatuta egon behar dute. Komunikazio busak bermatzen ditu komunikazio horiek. Komunikazio busa, kable urdin hau izango litzateke, tren guztia bus honekin konektatzen da, eta bertatik pasatzen da denbora realean trenean doan dijoan informazio guztia. Bus honetan egiten dena da kontrolerako eta monetarizaziorako datuak bidali. Komunikazio busaren analisilanak oso neketsuak izan ohi dira orain arte. Arazoren bat zegoela jakin arren, arazoaren jatorria zehaztasunez ezagutzea, ordu luzetako lana ez ezik egunetakoa izan zitekeen. Horrez gain, zaila da gailuetara fisikoki iristea. Arazo nagusia Traintik bezalako konpainientzat zan eurek analisi hauek egiteko erramintak erosi egin behar zituztela. Erosten zituzten oso presio garestian eta gainera oso emaitza txarrekin. Azkenean erraminta hauek ez zituzten uzten jakiten zer gertatzen ari zen trenean, trena gelditu gabe. Guk proposatu geniena zen produktu berri bat egitea, orain daukagun teknologia elektronikoa erabiliz, eta besteak zeuzkaten muga denak gaindituta. Urtebeteko lanaren emaitza Mondragon Unibertsitateak eta Traintik enpresak garatutako komunikazio busen arazketa eta diagnosi sistema adimenduna izan da. Pertsona askoren lana eskatu du bus analizagailua garatzeak. Bertan lan egin genuen eskolako 4 irakaslek, telekomunikazio eta informatika arloetako 4 ikaslek eta Traintik enpresako 3 ingeniarik. Lana ere konplexua izan da. Diziplina ugari nahazten zituen lan bat eta lan oso gogorra eta oso handia. Azkenean egin duguna urtebeten produktu berri bat garatu eta mundu mailan ez dagoen produktu bat. Garatutako sistemak 2 elementu nagusi ditu. Bata hardwarea edo euskarri fisikoa da. Euskarri fisikoa trenaren komunikazio busera fisikoki konektatzen da. Plataforma honek egingo digu lan guztia, treneko informazioa jasoz eta ordenagailu da bidali. Plataforma honen ezaugarri nagusiak dira datuak prozesatzeko gaitasun oso handia. Hauek denbora errealean prozesatzen dituelako. Gero datu guzti horiek memorian gordetzeko gaitasuna. Eta azkenik ordenagailura bidaltzeko daukan abiadura handiko interfazea. Bus analizagailuaren bigarren elementua softwarea edo aplikazio grafikoa da. Euskarri fisikoak jasotako informazioa Ethernet bidez ordenagailura bidaltzen du. Aplikazio grafikoak modu ikusgarrian azaltzen du sistemen egoera. Arazoren bat balego, pantailan gorriz azalduko litzateke. Aplikazio honen bitartez, mantenimenduko lanak egiten duen pertsonak jakin dezake zein gailutan dagoen akatsa. Eta berak aurrez dakienez ze motatako gailuak dauden trenean, joan daiteke zuzenean gailu horri arazoa konpontzera. Berria izan arren, bus analizagailua dagoeneko hainbat tren zerbitzuetako mantentzen lanak egiteko erabiltzen hasi dira. Teknopolisen Gasteizko tranbian probatzeko aukera izan genuen. Arazo bat dagoenean, tranbiara etortzen gara, eta egiten duguna da komunikazioko busean gure kableatua sartu. Behin lotuta treneko komunikazio kanalera egiten dena da aplikazioan
ikusi seinaleak zelan dauden. Momentu honetan ez dugu ikusten arazorik, hortaz tranbia martxan jartzeko puntuan dago.